¿Dar o dar la vuelta? Ah, la otra. Y animales que se han hecho un par de arqueros.
guztio lana delako emeritza desiaratzea. Ez materiena fondazioen gure zekide eta lagunena batari. Eta horrela, estatu espazioak ikusiko du gure zekai daukatela gure erkarekin ekiko duzen. Gutatu guztiak gure txoko eta garen zugulako. Beste gabe, ezkerrik asko eta biarra.